Bai, beuna da hor dana heldu. Beuna pokeita zer gara. Ez baino puskatuta hor dana. Ba, ba. Bai, bai. Bitu bat da puskatuta hor dana. Gara, puskita zila bat. Hau txarrak. Gure bo, zera, gure bo, zera, gure bo, zera, gure bo, zera, gure Soka batekin lotu dutela hango muturra dutela, eta igual marea, ekartzeko. Igual tira, erro, eta.